Kaixo guztioi! Gaurkoan, funtzio jarraituen izaera nola aztertu landuko dugu. Askotan, buruhauste ugari sortzen dizkigu funtzio baten bilakaera zein izango den kalkulatzeak. Dakigunez, funtzio jarraitu batek gorakortasun eta berakortasun tarteak ditu. Tarte hauek, maximoek, hau da, mendi itxura duten puntuek, eta minimoek, hau da, zulo itxurakoek, mugatzen dituzte. Baina, zer da zehazki egingo duguna? Lehenik eta behin, gaian murgiltzeko funtzio jarraituen adibide batzuk ditugu. Adibide hau parabola batena da. Behin funtzioaren irudia aurrean izan da, begibistakoa da maximoa dagoela isa berdin 0 puntuan. Eta puntu horretaraino funtzioa gorakorra dela eta hortik aurrera aldiz berakorra. Har dezagun orain esponentzialaren adibidea. Irudiari begiratzen badiogu ohartuko gara funtzio hau beti dela gorakorra. Eta ondorioz ez duela joera aldaketarik markatzen duen punturik izango. Edo beste modu batera esan da, ez duela izango, ez maximorik eta minimorik ere. Hirugarren adibidean, sinu funtzio trigonometrikoaren irudia daukagu. Begibistaz ikusten da maximo eta minimo ugari daudela, eta ondorioz, funtzioaren izaera etengabe aldatzen dela. Puntu hauek identifikatzea oso erraza bada ere, atal honetan analitikoki nola kalkulatzen diren ikasiko dugu. Lehenik eta behin ezinbestekoa da funtzioaren deribatua kalkulatzea, f' isa deituko dioguna. Behin deribatua izan da, edozein puntu bertan ordezkatuz, puntu horretan funtzioa gorakorra edo berakorra den, edo puntu hori puntu kritiko bat, hau da maximo bat edo minimo bat den, jakingo dugu. Har dezagun adibidez, a puntua. Puntu hau deribatuan ordezkatzean lortzen den balioa 0 bada, a puntua puntu kritiko bat dela esango dugu. Lortutako balioa positiboa bada, a puntua funtzio gorakorra izango da bertan, eta negatiboa bada berriz berakorra. Ikasi berri duguna praktikan jartzeko ondorengo adibidea ebatziko dugu. Esan bezala, maximoak eta minimoak identifikatu erretik, funtzioaren deribatua lortu beharko dugu. Gure funtzioa polinomio bat denez, ez da oso zaila bere deribatua kalkulatzea. Ondoren, puntu kritikoak aurkitzeari ekingo diogu. Horretarako, puntu berezi hauek bete behar duten ezaugarria gogoratuko dugu. Funtzioaren deribatua 0 izatea. Beraz, deribatua 0ra berdintzen badugu, ekuazioa betetzen duten bi puntu daudela ikusten dugu. Hau da, bi puntu kritiko. Isa berdin 0 eta isa berdin 2. Baina oraindik ez dakigu puntu hauek maximoak edo minimoak diren. Dakigu puntu batean maximo bat badago, puntu horretara iritsi arte funtzioa gorakorra dela, eta puntu horretatik aurrera berakorra. Minimo bat badago, justu alderantzizkoa gertatuko da. Lehenengo berakorra izango da, eta hortik aurrera gorakorra. Beraz, isa berdin 0 eta isa berdin 2 puntuek banatzen dituzten tarte bakoitzetik puntu bana hautatu eta puntu horietako deribatua positiboa edo negatiboa den aztertu beharko dugu. Tarteak honakoak dira. Minus infinitutik 0ra, 0tik 2ra eta 2tik infinitura. Eta hartuko ditugun puntuak minus 1, 1 eta 3 izango dira. Puntu horietan deribatuaren balioa kalkulatzen dugunean, minus 1en f' isa berdin 9 lortu dugu, hau da positiboa. Isa berdin baten f' isa berdin minus 3 lortu dugu, hau da negatiboa. Eta f' isa 3 puntuan ere 9 izan da, hau da positiboa berriro ere. Minus 1 puntuan funtzioa gorakorra da. 1 puntuan berakorra. Eta 3 puntuan gorakorra. Hortik ondoriozta dezakegu isa berdin 0 puntua maximo bat dela. Eta isa berdin 2 puntua aldiz minimo bat. Dagoeneko kalkulu guztiak egin ditu. Horregatik, orain, funtzioaren grafikoa aztertuko dugu, lortutako emaitzak zuzenak direla egiaztatzeko. Begibistaz ikusten da, kalkulatu ditugun maximo eta minimoak ondo daudela. Eta funtzioa gorakorra dela minus infinitutik 0ra eta 2tik infinitura, eta berakorra 0tik 2ra. Ikusi duzue beraz, ez dela beharrezkoa funtzioa puntuz puntu irudikatzea bere izaera nolakoa izango den jakiteko. Askotan nahikoa baita deribatzen jakitea.
Gainera, funtzio baten maximo eta minimoak ondo kalkulatzen ikastea oso erabilgarria da ekonomian errentagarritasuna lortzeko edo fisikako zinematika arlorako adibidez. Espero dugu bideoa lagungarria izango zaizuela. Hurrengora arte, ondo izan!